Bibaulek bazarauzeko bakilari finak. Albert, zuzekin da sortatzea. Eta bai urriko ziganteri.
bi aldetan eskuz esku hartzeko, eta plaza handia dugu, beraz tango dantza taldea ere unatek enkararazirik. Horai beraz tango dantza taldea, Arabako dantzak emaiten.
Donapaldeko ziganteak izanen da Kilimon ziganteak. Artetik giroa berotzeko behar bada, ikintzila txipi bat, hemengo giroan berotzeko. Gora Nafarraren eguna! Ibazak, miske! Ibazak, Kilimon ziganteak. Eta hor besta giroan bagira ere, nahiz eta auzi garai gogorrak izan momentuan, plazer handia dugu Baigorrin Altsasuko senidean errezibitzea. Txalo beroak zueri. Plaza honetarat herritu dira, geroari begira, etorkizuna taldea. Etorkizuna taldearentzat. Plaza txipi honetan emaiten daukute plazara dantza.
sustekoarekin. Eta orain, hain polita ziren lehen aldean, berriz ikusiko ditugu makilariak. Beraz. Eta orain, Elizondoko ziganteak kobilduko zauzkigu.
Bilboko zigatentzat. Eta mila esker hainitzuna turbildu zizten guzieri. Gure goizeko ekitaldea bururatzen ari zauku. Ez dakit elizela turbildu zizten guziak sinesdunak zilizten. Baina niduriz mirako ilu bat gertatu da, ez du euririk egin. Behogoi urte uripian pasatu zioz, darba presbila hoi beste behogoi urteak ituzkitan pasatzeko elgarrekin. Eta hoi segitzeko bertsularien hitza. Xabat Ilarregi, Joanes Ilarregi eta Iturri. Egun ederra du alai dezagun, txalo gogor joaz, denbora luzez oroituko da, Nafarroa hau gaurkoaz, Euskarak batu gaituelako, lan egiteko gogoaz, urtetan hola segi ezkero, bide zuzenetik goaz, urtetan hola segi ezkero, bide zuzenetik goaz. Jende pila bat elkartu gara, gaur Nafarroaren alde, herrian hitz bat egina baita, hemen Baigorriren jabe, dena ez da festa, dena ez da jai, oroitu behar da alare, Baigorrin ongi pasa dezagun, altxasuta zaztu gabe, Baigorrin ongi pasa dezagun, altxasuta zaztu gabe. Musika dantza joan zigante, zeinen giro berezia, inposatu zen mugak ezbaitu, herri zarrau bereizia, izan dezagun ilusioa, izan umore bizia. Lau haizetara zabaldu bedin, herri honen irrintzia. Lau haizetara zabaldu bedin, herri honen irrintzia. Irritzilari asko daude hor, eta benga, etorri mesedez, dena kontatzea bat. Gora, Nafarroa! Eta ekitaldi honen bururatzeko entzun dezagun Basaizearen hitza. 20. Nafarroaren eguna. 1979tik beti xutik den ekitaldia. Nork egin zuen urte horretan gaur hainbeste jende bilduko zela Baigorriko plaza hontan, bidea eginda baina problematikak berak gelditzen dira. Egun ondo deneri.
1979an, Nafarroaren eguna, ekitaldiak lehenak ejaldia egin zuen. Gaur, lehen antolatzaileak omendu nahi genituzkeen. Denboran haiek erain zituzten hasiak loratu dira. Eta guk landare horien biziaraztea eta eratzeaz arduratzen dira. Xedeak zituzten, egia inajosi, euskararen erabilpena sustatu, euskal kultura edatu eta euskal egi batu bat eraiki. Belaunaldiak igaro dira, eta kide bakoitzak bere agia pausatu du. Problematikek erantzunak atsemaiteko helburuarekin. Batak besteari elkar lagunduz, ideiak transmitituz, eta Nafarroaren eguneko egitasmoak jarraituz. Eskerak bakoitzaren eskukaldiari, mugarik gabeko Nafarroa baten zizelkatzeko, bide beretik euskal egi batu bat eraikitzeko. Gaur, haiek botatako mezua oihartzun egin nahi dugu, gure nahiak oraino amets direlakoan. Egun hau, beste ekitaldianiz bezala, euskal preso politikoen sustengoa erakusteko parada da. Zuritxarrez, urteak doaz, baina mintzo naizen unean, 277 lagunek kartzelan eguna bukatuko dute. Honek egan nahi du ere, asteburu honetan, beste anitzetan bezala, motxiladun umeek orenak pasa behar dituztela haien bugaso eta hurbilekoak ikusteko. Naiz eta euskal gataztaren bake prozesua eramaiten ari den, zabalkuntzak jarraitzen du. 2016ko urriaren 15ean, Altsasun gertatutako liskagarekin adibidez. Honen aintzinean, Nafartar eta euskaldun gisa, baseizak sustengu guzia erakutsi nahi izan die, zepuan hartua izan diren Altsasua gazteeri. Bugaso eta egitarrekin harremanak sortuz, gertakariaren berri emanez, gure euskaldean eta Iruñako manifestaldian parte hartuz. Injustizia honen aintzinean, bakoitza izan gaitezen euritanta, denek elgar lotuz, uain baten sortzeko eta gertakari hori aterabidea atzemateko. Onartezina da Europaren isiltasuna zapalkuntza honen aintzinean. Batez ere, Frantziaren gardentasuna, azken hau bake prozesuaren alde dela erakutsi nahi duelarik. Beraz, egun honen bidez, bilgiten beste honen helburuak lortzeko, euskaraz bizi, mugak hautsi, eta gurekin ez direnak ez ahantzi. Gora Nafarroa! Gora Euskal Herria! Berehala eskapa, hemen eman ditugu denak elgarrekin dantza batzu plaza honetan, biztadena gure userako lagain dantzarekin finitzeko. Ondotik, bihontan okaden duzue Bazkaria Erriko plaza nagusian, 5 goiti dantzaldia eta gero ahatxean konzertuak.